Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Uztailak 21 dugu gaurkoan, ostirala egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saioan gaituzu. Arratsaldeon zuri ere, Ainhoa. Arratsaldeon Larraitz. Bueno, dagoeneko ja astea bukatu da eta asteburua ate joka dugu, ezta? Bai, dagoeneko ostirala. Hartuko duzu asteburua? Bai. Oraindik ez dakit zer egingo dudan, baina bai. Oso ondo. Bai. Bueno, gainera gaurkoan lehenengo elkarrizketa oso proposa dugu, ez? Astebururako eta bai batez ere udako oporretarako. Bai, Mikel Mutil bat horri da, itsaslur bidaien langilea, eta ze egiten duten eta ze bidaiak eskaintzen dituzten inguruan arituko da. Oso ondo, eta izanen ditugu, ez? Proposamen bereziak gainera uda honetarako, aipatu dizkidazu oso gauza interesgarriak daudela, beraz, nik uste gaurko elkarrizketa interesgarria dela, ezta? Bai. Oso ondo, eta gero, bestalde batetik kolaboratzaile batekin egoteko aukera izanen dugu, gaurkoan Mikel Bezunartea etorriko zaigu, Iratxe Kontsumitzaileak elkartetik, eta gaur egun pil-pilan dauden gaiak landuko ditugu gaurkoan. Gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1983 urtean, Antarktidan Vostok izeneko basean historiako temperaturarik baxuena erregistratu zen, -89,2 gradu. 2007an Harry Potter sagaren azkenengo liburuaren ingelesezko edizioa salmentan atera zen, euskeraz Harry Potter eta Erioaren erlikiak izenekoa. Orain goazen gaurko lerruburu nagusiak aztertzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Larraitz, arratsaldeon Ainhoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Uztailak 21 gaur, Altsasuko auziarekin hasiko dugu Ortziral honetako albistegia. Espainiak terrorismoari buruzko arauak ere egokian aplikatzen dituen aztertzeko eskatu dute Bruselan. Auzia Europako Parlamentura eraman zuen taldeak beste parlamentuekin bide bataz aurkeztu du. Bertan defendatzen dute auzipetu egin zaizkien 375 urteko zigor eskaera ez dela egokia. Bertzalde EH Bilduk uste du Madrilek proposatutako abiadura handiko trena ez dela Nafarroak behar duena, eta bide batez Manu Ayerdiren jarrera kritikatu dute esanez, men egiten ari zaiola elite politiko eta ekonomiko batzuei. Ana Herrera kontseilariak nabarmendu du kultur politika berri bat sustatzeko oinarriak finkatu direla, eta Beaumont kontseilariak azpimarratu du gobernuak sektore publikoaren alde egin duela kalitatezko zerbitzuak emateko. Albiste gehiagorekin jarraituko dugu aurrera, eta Euroeskualdeak finantzatutako proiektuen 78an parte hartu du Nafarroak 2018ko lehen deialdian. Kultura, hezkuntza eta gazteria, eleaniztasuna barkatu eta kirola arloko 18 proiektutan hain zuzen ere. Eta 14 eta erdiko zigorra Iruñan bi adingaberi, bi sexu eraso egiteagatik. 20 urteko gizonezkoak 16 eta 17 urteko bi adingaberi eraso egin zien eta gero mehatxatu salaketarik jarri ez dezaten. Eta ez behar baten berri eman berdizugu ere, Irurtzungo motor gidari bat hila berrio behitin. Eta gaurko albisteekin bukatzeko Iruñako udalak, Zibibok sareko zentroak eta San Juan Bosko zentroak kudeatzeko kontratua aldatuko du, bertzak bertze, ordutegi eta zerbitzuak zabaltzeko eta kudeak eta eraginkorragoa izateko. Eskerrik asko Aitziber Iturri, eguneko lerroburu nagusiengatik, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta Mendiarien Navarra egunkaria, hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, Barne Kontseilaritzak Belosoko foruzainen komisaldegia lekuz aldatzeko asmoa du. Mutiloa eta Badostain arteko eremu batean jartzeko proposamena eskuartean dute. Beaumonten ustez, familia bakarreko etxebizitzak egin litezke Belosoko eremuan. Gaurko argazkiko protagonistak motorren aparkalekuak ditugu, hortxe ageri zaigu San Francisco plazako aparkaleku bat argazki nagusian,
motorrentzako leku gutxiago, Iruñeko erdiguneak 100 leku galduko ditu obrak eta gero. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, behin-behineko kartzela Angel Villar, semea eta padronentzat, eta bukatzeko Ezkabako errepidean 19 urteko gazte bat hilda. Aurrera egin dezagun Diario de Noticias egunkariarekin. Lerroburu nagusian hauxe dugu, baldintzari gabeko kartzela Villar eta bere semearentzat federazioko funtsetatik irabaziak ateratzeagatik. Iruzurra martxan jartzeko sare bat sortu egin zuten kartzeleratutakoek. Gaurko argazkiko protagonistak hortxe ikusi ditzakegu, Guardia Zibilak, izan ere Guardia Zibila Generalitatea eta Parlamentuan miatzen aritu da. 103 kasuaren inguruko frogak bilatzen daude iruzurraren aurkako agente eta fiskala. Eta hortxe Guardia Zibilak Generalitatean sartzen ikusi ditzakegu. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu Diario de Noticias egunkariko azaletik. Navarrarenak bere lehen ekitaldia 2019ko hasieran izanen du. Eta bukatzeko Tuteran, bando frankistaren omenez jarritako 49 kaleren izenak kendu dituzte. Bestelako gaiak protagonista Gara egunkariko azalean, Lerroburu nagusian Gernikatik kalera martxa atera da presoen askatasuna eskatzeko. Uztailaren 27an bukatuko da Lakuntzan atortxurrok jaialdiaren hasierarekin batera. Gaurko argazkiko protagonistak PNV eta PSOE alderdiko ordezkariak ditugu, Andoni Ortuzar, Inigo Urkullu, Pedro Sánchez eta Idoia Mendia ikusi ditzakegu. Hauxe dio Lerroburuak, PNV eta PSOE haien arteko sintonia erakutsi dute eta itunean sakondu dute. Pedro Sánchez eta Urkulluren arteko bileraren inguruko informazioa barrualdean, eta beste bi albiste nabarmentzekoak, Confebaskek datuak maneiatu ditu errealitate zentral bat eraikitzeko, eta bukatzeko Guardia Zibila Parlamentuan sartu da 103 aitzakia hartuta. Joan gaitezen Berri egunkariarekin. Argazki handi batez eta Lerroburu nagusiarekin batera, hauxe dio gaurkoan albiste nagusiak, hausnarketa bateratuen bila, lehendakaritzako bileran PSOEk EAJari azaldu dio bidelagun izatea nahi duela Espainiako konstituzioa aldatu eta estatu ereduaz hausnarketa bateratu bat egiteko. Gara egunkariko argazki bera ikusi dezakegu PNV eta PSOEko ordezkariekin. Beko aldean, bestelako gai bat, Edesa erdia ixteko asmotan argazkian langileen agerraldia daukagu. Edesa industrialeko zuzendaritzak garagartza itxi eta taldearen erdia kaleratzeko asmoa du langilei zuzenean azaldu ez dien arren. Bukatzeko beste bi albiste gehiago azpimarratzekoak, ardoa eta txakolinaren inguruko gehigarria dugu gaurko berriaren alean, eta bukatzeko Confebaskek adierazi du kalitate hobeagoko enplegua sortzen ari dela. Bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmentzekoak, batetik EH Bildu alderdiko Bakartxo Ruizen adierazpen batzuk abiadura handiko trenarekin elite ekonomikoei men egiten ari zaie. Bestalde 19 urteko gazte irurtzundar bat hilda errepidean, eta bukatzeko 2 adingaberi sexu erasoak egiteagatik 14 urteko espetxe zigorra ezarri diote gizonezko bati. Goazen gaurko eta aste honetako eta hilabete honetako agenda ikustera. Gaur uztailak 21 Josep Verdi autorearen Il Trovatore operaren proiekzioa izango da Iruñako Udaletxe plazan, gaur gaueko 10:00. Gaur ere uztailak 21 Kolombia Genocidio Silenciado izeneko hitzaldia egonen da Kondestable jauregian arratsaldeko 7:00. Abuztuaren 8 arte astelehenetik ostiralera San Ferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Kondestable jauregian. Abuztuaren 18 arte astelehenetik ostiralera 9:00 arte bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da. Abuztuak 31 arte udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da
Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 18 arte, Sanferminetako kartelen lehiaketan parte hartu izan duten 24 kartel ikusteko aukera izanen da, Kondestable jauregian. Gaur uztailak 21, Villaviciosa de al lado pelikula eskainiko da Burlatako Kulturetxeko plazan, doako sarrera. Abuztuaren 30 arte, Eguiko arma lantegi zarra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia, asteazken guztiak 11etan eta igande guztiak 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Datorren asteko ostiralean, uztailak 28, euskarazko pelikula eskainiko da Burlatako Kulturetxean, doako sarrera. Iruña herriko udaletxetako berriak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik. Uztailak 21 dugu gaurkoan, ostirala ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñar eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko, Zibiboxa kudeatzeko kontratu berriak zentroen ordutegia zabaltza aurreikusten du eta auzoan parte hartze handiagoa izatea bilatzen du, baita programazioaren eta gastuaren kudeaketa eraginkorragoa ere. Bestelako kontuak Iruña aldean, 42 taldek jaso dute osotara Iruñoko udalaren laguntza aurten Liga Nazionalean aritzeagatik, denboraldi honi dagokion diru laguntza da. Il Trovatore de Giuseppe Verdi operaren emanaldia izanen da gaur udalplazan gaueko 10etan, Liceu a la Fresca proiektuaren barruko ekimena da. Iruñeko alkateak Paderbornera bidaiatuko du Iruñarekin senidetasunak 25 urte betetzen dituelako. Eta kontu gehiago Iruña aldean, Iruñeko udalak Madalenako trafikoaren birmoldaketa irailerako atzeratuko du, ekarpen berriak egiteko aukera ere izanen da. Eta ostiralero egin ohi dugun moduan, joan gaitezen lehenik eta behin Atarrabia aldera. Hiri udalekuan inskripzioak egiteko epea luzatu eginen da, 3tik 12 urtera bitarteko aurrentzat zuzendua dago, 3 urtekoak uztailaren 1 baino lehen betetakoak eta aurre eskolan eskolatutakoak egon direnak izan behar dira. Bestalde, uda honetan jaibusa izanen da Atarrabia aldean, hurrengoak uztailak 24 astelena aterako da Elizondo aldera eta uztailak 29 larunbata Garesera. Eta bestalde, lehenengo mailako profesionaltasun ziurtagiria merkataritza laguntzaile arloan, ikastaro honetan izen emateko uztailaren 17tik abuztuaren 10era egin behar duzue. Eta Atarrabiako gauzerua aurkitzeko aukera izanen duzue abuztuaren 24ean, ostegunarekin, gaueko 10etatik 12:30 eta eguraldi txarrarekin bertan bera geratuko da. Eta Atarrabiako igerilekuari dagokionez, udako jarduerak eginen dituzte, aur igeriketari dagokionez lehenengo txanda, uztailaren 17tik abuztuaren 4 izanen da, eta bigarrena abuztuaren 7tik 25era. Eta Atarrabiako jaiak 2017 kartel lehiaketari dagokionez, abuztuaren 1tik 18 bitartean aurkeztu daitezke lanak. Eta bukatzeko ostiralero egiten dugun moduan joan gaitezen Zizur Nagusi aldera. 2017ko festen kartelari dagokionez, Raquel Ujue Zulaika Oroz, Zizur Nagusikoa da kartel irabazlearen egilea, botoen 47% jaso ondoren. Eta diru laguntza deialdiei dagokionez, establezimenduetako errotuluetan euskara erabiltzeko diru laguntza deialdia izanen da, eta bestalde batetik ere euskara ikasteko diru laguntzak ere izanen dira. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 21 hodei gutxi orokorrean Nafarroa osoan. Egunaren bukaeran hodeiak ugarituz joango dira eta haizea ipar osagaitik finkatuko da. Temperaturari dagokionez, maksimoak zertxobait igoko dira. Iruña aldean ere, hodei gutxi ere egunaren amaiera arte. Goizeko haize ahul eta aldakorra iparalderantz joko duena eta tarteka bizi ibiliko da, 26 eta 14 gradu arteko balioa utziz.
Baztanen eguna hodei gutxirekin hasi den arren, erdiko orduetan ugaritzen joan dira eta baliteke zirimiria botatzea han hemenka. Ipar osagaiko haizea finkatuko da, tarteka bizia izango dena eta 18 graduko maximak eta 13 graduko minimak emango dira. Bihar Iruña aldean hodeiak nagusi, goizean baliteke euria edota zaparradaren bat izatea. Haize ahul eta aldakorra ibiliko da, arratsaldean iparrerantz joko duena eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Baztanen bihar zerua oso deitsua egongo da eta baliteke eguna euriarekin hastea. Haize aldakorra ibiliko da, iparretik finkatuko dena eta temperatura aldaketa handirik gabe geldituko dira. Elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu oraingoan, lehenik eta behin bidai kontuak ez da eta gainera elkarrizketa aproposa, udan gaudelako. Bai, Mikel Mutilbatorri da, itsaslur bidaien langilea eta agentziari buruz, aurkezpen txiki bat eta ze proposamenak edo eskaintzak dituztenen inguruan arituko da. Oso ondo. Eta bestalde batetik gaurkoan Mikel Bezunartea izanen dugu, Iratxe kontsumitzaileak elkarteko kidea da bera eta pilpilan dauden gaiak landuko ditugu.